epaimaiak egin du bere lana, esan bezala, eta sariak emateko parte hartzaileen lana epaitzen edo aritu direnak, Alaitz Ormazabal eta Kristina Peña izango ditugu. Eta tira, lehenik eta behin, lehenengo eta bigarren postuan geratu ez diren trikitilariak edo deituko ditut. Holtzara, euren oroigarria eta dirusaria jasotzera, atera diren ordena errespetatuz. Nagore Zikunegi eta Iñaki Agirretxe, Iratxe Geresta eta Maialen Ugalde, eta Leire eta Naroa Erbiti. Datozela beraz, merezitako sari hori jasotzera. Txalo bero bat, Ederki egin dut eta eure lana. Eta orain, borroka txiki bat egon da, bigarren posturako, eta bigarren postuan geratu direnak deituko ditugu. Joseba Izagirre eta Ibai Urbieta aurrera eta txalo bero bat, zorionak. Eta azkenik Zizurkilgo 9. Gazten Trikitixa txapelketako irabazleak, txapeldunak, Irati Otegi eta Maria Lasa, zorionak eta txalo bero bat. Eta amaitzeko, ez dago beste modu hobeagorik eta txapeldunen pieza batekin amaituko dugu. Datorren urtean, hala espero dugu, 10. izango dugu, beraz, hemendik urte betera, gustu baduzu, hementxe plaza honetan ikusiko gara. Ondo pasa festak, eta eskerrik asko. Udazken koloretan lanen lurrinak zeharkatuz ita zoroit ta iganauk. Udazken koloretan lanen lurrinak zeharkatuz ita zoroit ta iganauk. Zuaitz biluztiaren gerizpean orpondoa, orbenaren hilobi, gorriz eta horiz dena lokarturik.
dena lokarturik. Orain inurriak konta gura dodak lokartu, aurretiko letran bagoak nitzartu eta bedagitirri barre, dena metxaz, dana metxezan. Aide korrika alazankoa, aide korrika bejon deigula. Ezarle garrera lasai moten bezdoa, eta esprinterrak putillero erdiero ere bozaleak, eta kauterrak Euskararen bizitzaren eraren atzetik hau da gure maratoia. Euskararen bizitzaren eraren atzetik hau da gure arrazoia. Aide korrika alazangoa, aide korrika bejon egula, aide korrika dida korrika, aide korrika bejon egula. Asmo zoro baten nakal, ez zaiteztela salda. Mundutik alde eginik, munduan itxeke alda. Zoragarria ez alda, bide gorrian